Samiel jaien hasiera aurreko urtetan izan den bezala Mielaren jetxierarekin izango da hilaren 27an, esan bezala ostegun arratsaldean. Ostirala hilaren 28a umeen egun izango da eta bertan protagonista alkate txikek izango dira. Aurten bereien izena Lide Labaka eta Telmo Rioja da. Beraz, bereik hartuko dute protagonismoa, guztian lehen ordutikan emango zaie herria gobernatzeko aukera eta arratsaldera arte bereik izango dira nolabait ere nagusi. Larun batean, hilaren 29an, Samiel eguna da berez eta Samiel eguneko elizkizuna ondoren, herriko elkarte bati egingo zaio udal omenaldia. Aurten berrikuntza moduan, omenaldi hori ez da udaletxean egingo, baizik eta plazan burutuko da. Plazan eta omenaldi hori jasoko dutenak Urnietako txistulariak orokorrean. Txambolin txistulari bandak kontzertu berezi bat eskainiko du hain zuzen ere, orain dela 15 urte Jose Ignacio Ansorena, musikaria, askorentzat musikari baino gehiago Donostiko txistulari bandako arduraduna, baino bera bere pailaso lanetan ezaguna da, Mirri, hain zuzen ere, ba Mirrik, orain dela 15 urte, herritar batek egindako eskari baten ondorioz, 5 pieza sortu zituen danborradan jotzeko modukoak. Eta pieza horiek aurten entzungo dira lehen aldiz Urnietako jaietan. Hain zuzen ere, txambolin txistulari bandak emango duen emankizun horretan. Eta pixkana urte hauetan, ba Urnietako danborrada desberdinen beraien programetan sartuko dira pieza. Aurten lehenengo aldiz, herriko bi ikastetxetako aur danborradak elkarrekin aterako dira. Lehen urtean hasi ginen eta urten ere badakoagu formatu desberdinetan herritarrek edo herritik kanpo dauden personek ikusteko aukera izango dute jaien egitaragua. Bai paperezko soportean, bai bertsio handien eta bai bertsio txikian, hemen atzekaldean agertzen dira baita ere nolabait ere poltsilozko edizio hauek. Era berean Urnietako udaleko web horrien ere horregongo da, baina baita ere nabarmentzekoa da jadanikan 800 bat persona dira Urnietako APP-a jetxita daukatenak eta APP horretan ere jada aurreko urten egin genuen bezala jaietako programa ikusteko aukera egongo da. Kale mozketa batzuk egongo dira eta trafikoa mugatuta egongo da hainbat egun eta hainbat orduetan. Aldaketa horiek programaren azken horrian agertzen dira. Azpimarratu egin behar dugu Urnietan ez dugula inolako eraso sexistentzako espaziorikan eduki nahi. Jaiak pakean bizi nahi ditugula. Jaiak gozatu egin behar dira, jaiak ondo pasatzeko dira. Gaur egun nolabait ere alkohola ez edatea baina egokiagoa da horrelako kanpaina bat burutzea, hau da, kontsumo arduratsu bat egitea. Osteguna 27an txupinazoaren egun izango dugu eta bertan urtero bezala aur jaio berriei urteko zapia jarriko zaie. Euskaraldia egitasmoa baita ere martxan jarriko dela Euskal Herrian zehar eta baita ere Urnietan parte hartuko dugula. Eta bertan Euskaraldiko Urnietako amaikakoa baita ere aurkezteko aukera izango dugu. Komentatu txupinazo txupinerua Jokin Liziaga izango dela. Gabean, 11 kaldera plazan egualdionarekin monoloko sikuskizun izango dugu. Urrengo gunean, 2028, alkate txikien izendapen izango da, Mikel Esandon bezala, Lide eta Telmo izango dira urtengo alkate txikiak. Komentatu arratzeleko san seitan betari kantu potea egongo dala plazatik hasita. Hor joan den urtean hasi zen ekintza bat izan duzala, eta bueno, ba, poliki-poliki ba, jendea animatzen ari den ekintza bat dala. Eta animatzen degula jendea ba, bueno, kantu potea parte hartzea. Eta gagoalde aldera ba, disko festa bat egongo dala Oian Begarekin. Samiel egunean ba, betiko usadiozko ekintzatza parte, ba, arratsaldeko partian Boskoan Itzaltzial taldeak prestatu du Holy Fest bat Plasido Musika enparantzan. Bertso saio berezi bat egingo da Saroben, Andoni Gaina Lipagola egin laburu eta Miren Amurizarekin, gai jartzele bezala Amaia Agirre egongo da. Igandean, aurreratu du Mikel Eleno, Egape Danbora eta Magale aur danbora den arteko irtera izango da. Aurten bizkaz berezia. Betidanik bai bate atea dira, baina bakoitza bere errekorridua egite zuen. Aurten errekorridu berdina egingo dute. Egapetik hasiko dira Egapeko konpainiak, Magaleko ikastetxeko konpainiaren bila jungo dira, eta gero herrian zehar egingo dute ibilaldi bateratu bat. Karpan aurten bitxos nahango dira, eskertu baita ere uke eskubaloia lehenengo aldiz ezartzea ala. Pane mejoratzen ditugu, pixkat espazio ditugu dugu eurileak inda eta
ez daitezen guzti. Importantia da, ze Arribaskaia eta ja bere topetan da, larun pertsona eta biltzeia, gaude kopuru batzutan oain arte, ba, bueno, kostatzen ziren eriztia eta ja automatiko batean da. Lara mateu, baina jendia puntatu ditea. Ostirala aurren eguna puzgarriak eta izango dira, kate txikiak ibiliko dira aruntza eta aruntza. Moskoan izan izitaldia gaztetxoentzako goizian kirol eta jolat batzuk prestatuko ditu lehenengo aldiz askorteko patioan, betire inguru bat izateko. Arratzaldian puzgarriak izango dira eta baita ere marketingaren txef natur ikuskizuna Etxeberri plazan. Gabian lehenengo kontzertuak izango dira karpan. Destakatu nahi dugu txosnak ekarri dituztela, bueno, ekartia barkatu, Prostazarrek Ira izeneko neskez osatutako rap talde bat. Presentzia hori de nabarmentzeko bat nahi eta neska ekarri dira. Larun bat agartza aldean Trapuzarraren Zefini, Danborra da benirte ere izango dugu. Kate bada, Gabian orkesta izango dugu, orkesta harpikatzean asmoa izan da iaz jende asko gizien izan zuelako ikusi, o itzulako espero da hainbeste ondo futzera autuzun, ba, esan dugu, bueno, berriz errepikatuko dugu. Espero dugu, ba, eksiko gardine izatea. Igandian, Danborra da, aurrena. Oso posi gaude, bi Danborradek batia ibilbidea osatzen jutia, esan nahi du jendia zentitzeula herria eta Danborra daia ekintza bat denena dela, ez eskola bakoitzena, eta oso guztan gaudu horrekin. Eta arratzaldian, ba, ekintza berri bat daka, pixkat sorpresa, motorreko ikuskizun bat izango da.